Gipuzkun azaleran 80% gutxi gora bera landa lurre da, ez? Horrek esan nahi duena da, Gipuzkun baditugula 180.000 hektarea, guk berde bezala ikusten dituguna, batzuk belazek eta beste batzuk baso. Historikoki terreno hauek beti baserriri lotuta egon die, baina azken urtetan, azken bi belaunalditan bereziki informazio asko galdu da terreno hauekikoa eta baita ere terreno hauen mugena, ez? Eta guk foru aldunditik garbi ikusten genuen horrek arazo bat suposatzen zula bai partikularrai, bere etxen, baina baita ere administrazio publikoi kudeaketai lotuta, ez da? Eskrituratan daukeun informazioa oso aspalditik datorren informazio bada eta bertako idazkerak eta lekun izenak eta erabat nola aldatu egin dien eskrituretati askotan ez da posible izaten terreno horiek identifikatzea, ez? Eta ia katastroa juten balin bagea, askotan katastroko informazioa behar ez da zuzena, ez? Orduan aurkitzen gea, nora ez baten. Eta nahiko gendukena da hori dana txukundu proiektu honen bitartez. Eta erabaki genduna izan zen apostu bat egitea, eta gure buru jarri ginen 10 urtetan Gipuzkoako landa lur guzin mugak digitalizatzeko erronka, ez? El proyecto se basa en el acuerdo entre colindantes para definir sus mugas y luego el levantamiento de esos límites y esos mojones con GPS para que el catastro en un futuro se pueda mejorar y corregir y adaptar el catastro sea un fiel reflejo de la realidad física de los límites de las parcelas rústicas. Bueno, guk foru aldunditik urtero deialdi bat ateatzen dugu, deialdi hori udalai zuzenduta dago, udalak behaiek die deialdi hortara izena eman behar dutenak, guk dirun erdie jartzen dugu eta udalak beste erdie jartzen du, eta terreno jaberi doainik ateatzen zaio. Bueno, azteko terrenoa bertajun horretik mendiko lanak gine hasi horretik, ite duena da jabe bako itzai edo jabeai deitu, beakin gehatu eta ordu eta egune jartze duenen tortxega bere partzela eta katastroko partzela eta jute geha eta bertan oinarri nimarri izate duena da guk daukun GPS ekipo hartu eta terrenoan perimetro guztia neurtu bertan importante diren punta kiebrok edo eskini horiek neurtu. Conflictos ha habido siempre y eso lo tenemos muy claro. Lo que pasa es que con esta situación, en este proyecto, nos estamos dando cuenta que la gente mayor quiere dejar bien los terrenos a sus herederos y a la siguiente generación, por lo cual están intentando llegar a acuerdos y están valorando mucho el trabajo que se está haciendo. Terreno jaberi entregatzen zaiona da plano topografiko bat, nun bere sailek dauden marraztuta eta sail hoien mugak ere bai, eta informazio hori berdine entregatzen zaio baita ere udaletxei. 9 herri hasi zien proiektu honekin, iazko deialdin 15 herri apuntatu zien, beraz, martxan dauden proiektuk momentu honetan 24 die. Gu proiektukin hasi ginenen ingendun Gipuzku guzie digitalizatzeko edo mugarri digitalizatzeko alako estimazio bat eta ateatzen zaio 6.000.000 euroko kostue izango dula, ez? Normalen izatean da, terreno lantzeun jendeak, edo baserritarrak edo dienak, oso ondo ezagutzen ditu terreno horiek, eta gainera normalen garbi ukitzen ditu, bertan lana itzegoelako. Gero gehu txamponan beste alde izango ditzekena, diela, normalen jendea baina hiritan biziana edo herrin biziana eta erentziaz jasutuna terren horiek eta horiek askotan ez du idea hondiko eukitzen. Horietan eukitzen dugu komodi bat izateanak guk superjabeak bezala deitzen dugu direnak behaien terrenok ezagutzeaz gain askotan mendiko beste terreno eta beste partzela askore ezagutzen dugu. Orduan, horiekin lan asko egiten dugu, egia esan behaiek egun asko etorri behar izatea egukin neurtzea, baina azkaren lortzea duguna partzela kantia hondi bat ondo neurtuta gehatzea. Alde batetik onura garbi bat partikularrantzako, ze bere jabetzak euko ditu erabat identifikatuta, eta gero beste alde batetik baita ere katastroa eguneratu ingo da, eta nik uste dut hori baita ere ona dala, danontzako. Honekin nahiko gendukenak da informazio eguneratu eta modu digital baten gainea jasota geratu dadila.